arituak. Sortzaile handi ez izagun, ez eta herrixetan eta lani. Teknikari, sortzaile... Ematea euren testigantza, Zer da transmisioa? Dakiguna bestei helaraztea, igorleak hartzaileari mezua helaraztea. Transmisioa belaunaldiz belaunaldikoa izan daiteke, transmisio horizontala, kulturala, hizkuntzari dagokiona, sare sozialei edo jarduera ekonomikoari lotutakoa. Transmisioak izan denaren eta denaren arteko lotura adierazi lezake, eta izango denaren oinarri garrantzitsu ere izan. Transmisioa bi modutan egin daiteke, kontzienteki edo inkontzienteki, eta euskal kulturak ere inkontzienteki eta kontzienteki markatutako estrategien bitartez egin du bere bidea azken 50 urteotan. Aurrera begiratzeko atzera begiratzeak duen garrantziaren jakitun eta euskal kulturaren, kulturgileen eta kulturgintzaren alorrean etorkizunera begirako erronkei edo kezkei erantzun bat emun nahian, Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean hastear dago euskal kulturaren transmisioa aditu titulua deituriko ikasturtea. Euskal kultura biziberritzeko kezkari erantzunez, helburu anitzi erantzuna eman gura die egitasmoak, baina bereziki, orain arte eta transmisioari dagokionean aurrera eraman diren estrategiak ezagutu, aztertu eta etorkizuneko desafioen aurrean erantzunak bilatu gura ditu. Etorkizuneko eragileak elkar eraginean ipiniz. 3 aldiz jarri genizkion graduondokoari, ez? Batetik egin nuen ezagutza bildu, euskal kulturgintzaren inguruan egon daitekeen ezagutza eta esperientzia bildu. Bestetik ezagutza hori sortu ere bai, sortu gabe zegoena, ez? Eta hirugarrenik ezagutza hori transmititu, ez? Biltze eta transmititze horretan ikusi genuen, nolabait 50 urte behintzat 5 hamarkada egin dituela euskal kulturgintza moderno edo aro berriko honek. Eta hor, egon dira pertsonak, estrategak izan direnak, aintzindariak izan direnak, eta urte luzetan kulturgile kontziente izan direnak, ez? Eta gogo eta egin dutenak beren sorkuntza horreta sortun. Nahi genuena zen, esperientzia hori bildu, eta urrengo belaunaldi bati transmititu. Oso interesgarria zen guretzat, ez doka mairu zer izan den adibidez, ez? Eta ez doka mairun ze espiritukin, ze estrategiekin, eta zer egin zuten da zergatik, ez? Eta hori urrengo belaunaldi bati kontatzea, ez? Izan ere, ez dute ahaztu gura kulturgintzak funtzio berezia betetzen duela herri honetan eta erronkak dituela aurretik. Desafio horiei aurre egiteko ikasketa arautua proposatu dute. Horretarako konbokatu ditugu batetik arituak. Hau da, horretan aritu direnak, ez? Kulturgile izan direnak, edo elkartetako estratega izan direnak, edo idazle izan direnak, edo dana bat, ez? Eta bestetik adituak. Eta adituak izango lirateke, euskal kulturgintzaren inguruan disiplina soziologiatik, antropologiatik, edo pixka gogo eta teorikoagoa egin dutenak kulturgintzaren inguruan, edo gizarte aldaketaren inguruan, eta abar. Formazio teoriko-praktikoa adituei dagokiena eta testigantzen bidezko formazioa arituena dira graduondoko pilaretako bi. Lehen eskutik esperientziak partekatzea. Transmisioz gabiltzalaik, batetik nolabait gogo eta modu sistematizatuan edo egina dutenaik, zer esan abazutela olako gune batean, unibertsitatearen formatoan alegia, eta gero, bestetik ikusten genuen, euskal kulturgintzaren transmisioan, panoramikoki ikuspegi bat eskaintzeko beharrezkoa zela, horretan murgildua ibili den jendearen testigantza. Arlo ezberdinetan, sorkuntzan, egituragintzan, nolabait, pixkate euskalgintzan betidanik ibili duten gizamultzo hori, ez da. Eta orduan, bai bersogintzatik, kantagintzatik, literaturgintzatik, ikusten genuen bazegoela hor metatua esperientzia importante bat, eta hori sistematizatzea beharrezkoa zela, eta gaina altzala lehen ahotik ematea, lehen eskutik ematea euren testigantza, funtsezko ekarpena izan zitzakela. Bide horretan eta aurreko urtetako esperientzia lagun, herrietako kulturgintzan diharduen jendearen esperientziei garrantzia berezia emango dio aurten graduondokoak. Hori izan daiteke indartu nahi dugun eremu bat aurten.
ez unibertsitate, ez sortzaile handi, ez ezagun, baizik eta herrixetan eta lanien dabilen jentie. Hortik elikatzen da gure kulturgintza, gainerako guztiek badoki ezer erakutzize, baina bestela herrixetan iten duen horretan eta hor dabilen jentiek dauko berba eta horri lekua egingo da diogu, ezta? 2007an egin zuten lehen edizioa eta 2010 eta 2011 ikasturtekoa izango da hirugarrena. Hartzaileak, kasu guztietan profesionalak, profil anitzetakoak dira. 2 edizio egin dira baina arte, eta esan dezakegu oso hartzaile anitza bildu dela gradu ondoko honetara, etorri dira berritzegunetako teknikari, irakasle, iraleko jendea, kultura teknikari, euskera teknikari, sortzaile, gizarte mugimenduetan nabilen jende, oso anitza da. Eta talde giroa ere oso aberatsa izaten da zuzen ere, horregatik anitza izaten dalako hartzailearen perfila. Euskararen eta kulturgintzaren inguruan dabiltzan enpresa askok ere euren formazio plangintzaren barruan sartu dute Euskal Kulturaren transmisioa aditu titulua. Beraien formazio plangintzetan kasu batzutan badute integratuta gradu ondoko ontara bidaltzea beraien plantillako jendea, ezta? Adibidez Bertsozale elkartea aipatu dezakegu, Zenbat Gara elkartea edota Emon bera ere. Emon Euskararen normalizazio lan honetan dihardu eta zinbesteko ikusten du bertan lanien diharduen teknikarixak Euskal Kulturgintza honetan jantzitza hotia. Nik parte hartu nuen bigarrengo edizizun, 2009ko urtarrietik uztaila. Egiz izan da, opari bat izan zen, Emunek aukera hori ematia gradu ondoko hontan parte hartzeko. Ze, bertan pasauteko momentu oso politik etortzea txitburure, bai ezagutza aldetik, bertan islari edo irakasle izan genituen pertsonak transmitidu ziguten ezagutzia baliagarri izan da oso. Eta bestalde batetik han atxu gino zen lekukuk, Euskal Kulturan sortzaileek dizenak eta arituek dizenak, transmitidu zigutena bat ere, oso politia izan zalako eta aukenulako aukerie taldien eztabaidatzeko gauzek eta aurra behirako planteamentu ingurune hitzeteko eta oso positibo izan zen. Euskal Kulturaren transmisioa gradu ondokoaren oinarri dira batetik formazio teoriko-praktikoa, testigantza bidezko formazioa, tutore mintegiak eta baita kurtso amaieran ikaslek egin behar duten proiektua ere. Baina formazioaz gain, aditu tituluarekin lotuta dago sorguneak izeneko ikertegia. Sorguneak da ikertegi bat eta Euskal Kulturaren transmisioa posgradoan gauden talde berak talde bera dago sorguneaken barruan. Sorgunea orain urte terdi, 2 urte eskas sortu zen, eta hain zuzen nolabait posgradoaren babesean edo itzalean dator. Edo esango genuke posgradoaren txamponaren beste aldea. Posgradoak formazioa, pentsamendua eta praktika jasotzen ditu, eta pentsatu genuen horrek ere behartzuela beste eremu bat eta da ikerketarena. Orduan, posgradoa bezalaxe gure eremua da euskara eta kultura eta euskarazko kultura. Bai kultur politikei begira, administrazio publikoei, gehi gizarteko erakundei, gehi norbanakoei, erakunde diferentei begira, ezta. Eta orduan, oinarri hori dugu, bietan berdina, nolabait posgradoan pilatu dugun pentsamendu guzti hori eta praktika guzti hori jasoa dugu, eta hori oinarri nahikoa zen nolabait ikerketa batzuk bideratzeko, edo horko pentsamendua sistematizatu eta aplikatzeko. Bide horretan eta sorguneak ikertegitik 2 ikerketa egin dituzte Gipuzkoako Foru Aldundiarekin elkarlanean. Bat da Gipuzkoako kulturaren diagnosia, ze egoeratan dagoen, ze desafio dituen une honetan, etorkizuna nola ikusten dugun, jasotzen duen txosten bat, eta bestea berriz da nolabait kultur, politika baten inguruko pentsamendu bat. Esango genuke etorkizuna begira ze aplikazio egin daitezke, ez? Euskal Kulturaren transmisioa aditu tituluaren eta sorguneak ikerketa plataformaren filosofian oinarri da gizarte zibilarekin eta erakunde publikoekin elkarlanak bultzatzea. Erronkak elkarlanean ikerketan jarraitzea eta gradu ondokoaren eta sorguneaken baitan egiten diren jarduerak gizarteratzea ere badira. Hausnarketak,
estrategiak eta ondorioak sozializatzea hain justu. Edapen lan horrekin lotuta, komunikabideekin eta zabalkunde proiektuekin elkarlanean ere badiardute. Berrian astero kronika bat egin izan daue eta Euskadi Irratixen ordu erdiko irratsaio ez da. Horren, esker honeko eta lankidetza horretan jarraitzeko eurok ere pozik daude eta gu ere bai.